Gaurko saioan software libre edo asken inguruan hitz egingo dizuegu edo nork eskuratu ditzake eta moldatu. Horixe da hain zuzen ere software libreen abantailatariko bat. Erabiltzaileek ez dituzte inolako baldintzarik bete behar, geroz eta jende gehiagok erabiltzen dituzte gainera eta euskaraz ere badaude. Imanol Soriano diseinugilea da eta ondotxo daki software librearen nondik norakoak, baina askotan jendeak beldurra dio. Hala alda, Imanol? Bai, nik uste dut ala dela, Maider. Jendeak software libreai beldurra dio, edo behintzat ez jakintasuna gaitxik ez dau erabiltzen. Ze uste haue software librea erabilitza gero beste lagun batzuekin edo dokumentuak eta elkartrukatzeko arazoak eduki leizkela. Eta arazoa dau software jabedunakin. Software libreak zabaldulik edo zer gauza, baina aldrebez hori ezin leik egin. Eta ze adibide edo daude? Ze motadako software librea daude? Dana itxeko, edo zer gauza itxeko bakotzu software librean programak, interneten nabigatzeko programak badaude, Mozilla, Firefox, korreoa gestionatzeko bebai, Thunderbird, diseinuan itxeko bebai, programa oso onak daude, maketatzeko Scribus daukotzu, irudiak lantzeko GIMP, gero hainbat programa badaude. Euskaraz ere hasi dira egiten, ezta? Bai, euskaraz eta hori da software librea daukon beste abantai bat. Kodea askia danez, euskarak eta errazago hileike. Eta badaude, lehen esan duten Mozilla eta Firefox horrek euskaratuta dauz. Zintzu dira, Imanol, software librearen abantaiak? Software librearen abantaik nagusiena da iturkodea askatuta daukola eta edozeinek moldatu leikela bere beharretara. Gero beste abantai bat da software jabedunakin alderatuta elkar banatu leikela edo beste lagun batekin trukatu. Eta jendeak erabiltzen du? Bueno, oin nik uste jendia hasi dela zehose gai horren inguruan entzuten eta badoia zela erabiltzen. Gehien bat Firefoxa eta Mozilla eukirauen oihartzuna gaitxik. Eta zure aholkua zein izango litzateke? Nire aholkua, bildurrak alde batera usteko, hasteko erabiltzen gutxinaka software jabedunan dauzen programa horrek software librearekin trukatuz eta gutxinaka junjuten pausuak emuten software librearen aldeko apustu bat itxeko. Honen bestez amaitu dugu gaurko saioa eta gu datorren saioa prestatzera joango gara. Eskerrik asko gurekin izateagatik eta ondo izan.